Vuestra presencia en el concurso, pero quería resaltar las características raciales de esta cabra, sobre todo adarrak, batez ere adarrak beltzonen adarrak nahi izan ditu azpimarratu epaile jaunak. Laugarren tokian kolokatu du Ioritzen antza, oso ondo prestatu txapelketa baterako, baina pixkat luzetxoagoa edo. Eta berari irabazi dionak, laugarren tokian Ioritz Arbaitza, berari irabazi dionak izan da Jon San Vicenteren antza, mesedez, puntatxo bat. Jon San Vicenteren antza oso ahuntz bizia, oso ahuntz polita, ahuntz tamaina onekoa, bizkarrez jarraitu, jarraitu. Bizkarrekin ahuntz polita, oso ahuntz polita, eta ahuntz bikain bat, oso ahuntz ederra. Bigarren tokian kolokatu du Agirrezabala anaiaren hontza, bere bai, Jon San Vicenteren bezalako hontza oso ahuntz bizia, puntatxo bat, puntatxo bat. Oso ondo prestauta txapelketa baterako, portaera oso ono, oso ona, baina, bueno, hauntz pixkat gaztetxoagoa besteak baino, eta lehenengo tokian ipini du Gerba Rotaetxeren antza, ikaragarrizko antza oso ona, bularra ikaragarri ona, eskeletoa indartsua, bizkarra zorra, una línea de ojo lumbar recta, muy bien preparada para un concurso, muy fina, una cabra con una grupa ancha, una ubre bien insertada, pisa correctamente, piernas en paralelo, pecho profundo, un vientre potente que dice que tiene capacidad de ingesta tremendo, cuernos muy correctos, una raza con una grupa que podemos observar, la grupa de la cabra extraordinaria, una raza que pisa muy bien y que a ojos del juez ha parecido que es la cabra campeona de esta sección. Un fuerte aplauso para los cinco finalistas.